behin erregistroa eginda, egingo dugu gure lehenengo ekintza. Bideo honetan egingo dugu ekintza bat, partekatuko dugu Classroomen eta ikusiko dugu baita ere nola txertatu site batean. Bueno, lehenengo gauza, behar bada, ingelesez daukazue, erregistroa egitean, ez genuen jarri gazteleraz, orain jarriko dugu gazteleraz, eta horretarako, joaten bagara gure kontuaren ikonora, Jose Frogak, hemen badaukagu, nik badauka ja gazteleraz, idioma y ubicación, zuek izango dizue ingelesez edo, eta sakatzen badugu, hemen aukeratu aldugu nahi dugun hizkuntza. Kasu honetan jarriko dugu hori gaztelera eta aplikatuko dugu. Hasiko gara sortzen ekintza, eta orduan lehenengoa izango da, egin behar dugun lehenengo gauza noski, sortu ekintza, crear actividad. Aukeratuko dugu lehenengoa, froga egiteko, arrastratu eta eskatu, eta hemen, sakatzen dugunean, lehenengoa da, titula jarriko dugu arrastatu, eta hemen, bi zutabe daude, eta noski zutabe bakoitzean joango gara jartzen bikoteak. Hasteko, egin ditugu bikoteak hitzekin, edo baitare erabili ditugu irudiak. Sakatzen badugu irudi horretan, eta egiten badugu kargar, behiratuko dugu irudi bat gure ordenagailuan, eta kokatuko dugu. Orain, harinago egiteko, nik egingo dut hitzekin. Eta orduan jarriko ditut, adibidez hemen, hitzak, euskeraz eta gazteleraz. Aurkia, zila. Gehituko dugu beste bat, eta maila, mesa. Beste bat jarriko dut, eta jarriko dut leioa, ventana. Hirurekin nahikoa izango da, hemen aldatu aldugu pizka bat testuaren forma edo, bakarrik hori pizka bat zehozera aldatu, eta egile ditugunean, gogoratu hemen jarri aldugu adibidez irudi bat, hori bere hitzarekin, edo bi irudi edo nahi dugun moduan, hirurekin nahikoa izango dugu, egingo dugu listo, eta izango dugu ja ariketa eginda. Egiten badugu iniciar, hemen daukagu nola agertuko den ariketa. Gero ikaslei pizka bat ezberdin ateratzen zaila ikusiko dugu gero. Orduan izango da maila, leioa eta aurkia. Amaitzen dugunean, enviar respuestas. Ondo daude, jazta. Badaukagu gure lehenengo ariketa eginda, eta hemendik bertatik egin aldugu compartir. Hemendik egin aldugu ja editar contenido, eta berriro jarraitzeko lanean, zer gehiago jartzeko. Hemen daukagu incrustar, eta hemen sakatzen badugu, incrustar horretan, badaukagu iframe, miniatura edo ikono pequeño. Aukeratzen badugu iframe klasikoa edo, hemen daukagu kopiatu behar dugun kodea gero gure sitean jartzeko. Joaten bagara gure site batetara, eta sakatzen badugu honetan adibidez, gogoratu nola kapsulatzen genuen elementu bat edo. Jarriko dut hemen gauza gutxiago dagoelako, behar bada, eta egingo dugu kapsulatu kodea, eta hemen txertatuko dugu kode hori. Egingo dugu urrengoa, eta izango dugu, jazta, hor da gertu da, txertatu, eta izango dugu ariketa hori gure sitean. Hor ja, umeek edo egin ahal izango dute ariketa. Gogoratu noski, hemen, moldatu aldugula baitare tamaina. Txikia agertu da, baina hemen momentu batean, moldatu aldugu tamaina edo berak egitean, egin aldu pantalla osoan. Orain ja, badaukago eginda, nola txertatu site batean, ikusiko dugu orain nola partekatu eta nola bidali Classroomera. Hemen badaukagu compartir botoia, beste leku batetik egin alda baitare, egingo dugu gara bada hobeto gaioango gara mis actividades, hemen badaukagu ja egin ditugunak, eta hemen sakatzen badugu puntuetan,
badaukat, editar contenido, cambiar nombre, duplicar, mover, eliminar, eta incrustar berriro. Baina, orain egingo dugu compartir. Vale, eta hemen badaukagu pizka bat, nola ateratzen den. Batzuetan, hemen pauso batzuk errepikatu egin behar dira, edo hasieran ez ditu ondo hartzen, ikusiko dugu. Hemen daukagu compartir con otros profesores edo nire ikasleekin. Hasiko gara hortik, da ondo joango, baina, hemen badaukagu titulo de los resultados, nola jasoko ditugun, emaitzak edo. Hemen utziko dugu dagoen moduan, eta egingo dugu iniziar. Eta hemen badago ja, zuzen eginda. Badauka tarea asignada, todo listo, hemen daukagu esteka kopiatzeko eta zuzen joateko elbidea edo Classroom. Eta sakatzen badugu Classroomen, hemen hautatuko dugu zein gelarekin edo zein geletan sartu nahi dugun, sartuko dut kasonetan edpuzzlerako gelan, aukeratu ekintza, izango da lan bat, eta jarraitu. Eta zuzen, bagaude berriro, askotan bezala, bagaude Classroomeko, lana sortzeko lehioan. Hemen daukago ja ariketa, izena badago jarrita, aldatu aldugu nahi badugu, eta ez dago gairik, sortu aldugu gai bat, edo jarri aldugu egindako gai batean. Arrastatu dauka izena, sortuko dugu lana. Ni joango naiz orain, ikasle kontu batetara ikusteko nola ikusten duten haiek. Hemen nago, gelako edo ikasleko kontuarekin, edpuzzlerako gelan, ikasle kontu batekin, eta orduan, sakatzen badut trabajo de klase, hor daukat ariketa, arrastatu. Sakateko dut arrastatu, gainean, eta beti bezala, bertarea, eta egingo dut. Hemen eskatzen dit, ni baitare logeatzeko, bada bakarri lehenengo aldiz, baina ikasle zero bat naiz, iniciar, eta jazta, hor dago, ariketa egiteko. Iniciar, eta bitu nola, pizka bat ezberdin, agertzen zaion, baitare berari. Egingo dugu, ariketa, enviar respuestas, ikaslea bueltatuko da atxera, markatuko du eginda bezala, eta aurrera. Eta bueltatzen bagara ikaslearen edo irakaslearen kontura, eta joaten bagara Classroom gela horretara, joan algara hemendik Classroom gelatik, baina behitu hemen daukagu justu lehen amaitu dugunean, geneukan aukera sartzeko gelan, sartu algara Classroom beren bidez, baina hemen geneukan ja aukera sartzeko gelan, eta orduan emiten joaten bagara ikasgelako lanarea, arrastatu ariketa, ikusten dugu batek entregatu duela, eta gauza bakarra ez dio nota jarri. Noski, segun zein den ariketa mota, edo normalean Word ez du jarriko nota. Hori ikusteko, nota ikusteko Word barruan, egin beharko duguna, izango da bueltatu Word-era, eta ikusi mis resultados. Sakatzen badugu mis resultados gainean, emaitzen horrira abiatuko gara, eta hor bertan agertuko dira, aplikazio guztiak, emaitzak lortu ditugunak edo. Orduan hemen daukago bakarrik lehenengoa, result for arrastratu, eta gainean sakatzen badugu, ikusiko dugu, hemen estadistika batean, edo grafiko batean, ikusiko dugu nola egin duen bakotxak. Hemen, emaitzak, galderaz galdera, distribución de la puntuación, hemen galderaz baitare eginda, eta hemen ikusi aldugu, ikasle zero batek egin duela, sakatzen badugu bere gainean, ikusiko dugu nola bete duen ariketa. Orduan, ikusi dugu bertan orain nola egin lehenengo ekintza, eta nola partekatu bai zite batean, bai Classroomen. Urrengoetan, joango gara ikusten, beste ekintza mota batzuk.